Angel Lekuona busturitarraren memoria jasotzen duen totema inauguratu dute Altamira auzoko plazan. Lekuona Gerra Zibilaren ondoren Frantzian erbestratuta eta nazismoaren biktima izan zen. 1945 urtean deportatuta izan zen eta Txekiar Errepublikako Radizko kontzentrazio esparruan fusilatu zuten. Omenaldi hau herriko memoria historikoa berreskuratzeko lanaren eta Busturia eta Radizkoren arteko senidetzearen barne ospatu dute. Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte eskubideetako sailburuak Nere Melgozak eta Txekiako enbasadoreak Libor Sekak herri bien arteko senidetzearen garrantzia azpimarratu dute oroimen historikoa berreskuratzeko eta pertsonen duintasuna itzultzeko prozesuaren funtsezko puntu gisa. Gizakiaren eskubideen oinarrizkoaren urraketa jasan zituzten pertsonak dira. Askatasuna eta demokrazia defendatzeagatik hil zutenak. 253 euskal herritar naziren eremuetara deportatu zituzten zuk esandakoa bezala. Kopuru horietatik ia 150 bertan hil ziren. Ia 150. Haien artean zuen osaba, Angel Lekuona. Gure alegina da pertsona horien jasandako bidegabekeria argitaratzea eta haien oroimena transmitatzea. Biktimen duintasunerako aldeko memoria, gizarte hobea, justuagoa eta demokratikoagoa eraikitzeko memoria. Hori da gure helburua. Desberdinen arteko bizikidetza baketsu posible izango den gizartea. Bizikidetza baketsu posible izango den gizartea. Angelentzat eta nazismoaren biktima guztientzat agur eta ohore. Eskerrik asko. Estar aquí es para demostrar que los lazos que nos unían en el pasado son muy firmes, muy sólidos y crean una base para colaboración en el futuro. Hoy conmemoramos aquí el héroe de Busturia, Angel Lekuona, pero también otro héroe, Franciszek Suchý, que era el administrador del crematorio de Praga y debajo de la presión de nazi ha mostrado su cualidad humana y ha apuntado todos los muertos que han traído y así ha conservado la memoria. Los dos eran héroes en sus áreas, los dos luchaban contra malestar, luchaban contra la agresión y han mostrado mucha valentía, mucha solidaridad y sobre todo mucha humanidad. Y yo pienso que eso es lo que nos une, los checos y los vascos. Y también pienso y estoy muy seguro que será una base firme para la próxima colaboración entre Hradišťko, y estoy aquí también para transmitir los saludos más cordiales de la alcaldesa de Hradišťko, señora Radka Svobodová, y su equipo, que están encantados y emocionados con los planes de la futura cooperación y hermanamiento con Busturia. Angel Lekuona 1945ko aprilaren 10ean fusilatu zuten eta bere erraustutako gorpuzkinak Pragako hilerriko memorialean gorde dira. Eraildako beste preso batzuen gorpuzkiekin batera. Errausketa lantegiko arduradunei esker haiek gorde eta dokumentatu zituztelako. Beste alde batetik, Lekuonaren historia bere Joba Anton Gandariasek egindako ikerketa lanari esker ezagutzen da gaur. Angel Lekuona Busturiko Apraiz baserrian jaio zen. Hemengo plaza honetatik gertu eta Txekiar Errepublikan zegoen Radizko nazien konzentrazio esparruan hil zuten. Radizko herriari ere eskerrak eman nahi dizkiot. Senidetze akordio hau lortzeko erakutsi duzuen ahalegin eta ilusiogatik. Harreman kultural adeitsuak sortuko direlako. Radizkoko biztanleek nazien okupazioan jasan behar izan zenuten oinazeak, baita Busturiko biztanleek frankismo garaian jasan zenuten min berak markatuta. Egoak ebaki banizkion, begia izango zen, ez zuen adelingo, baina nolela, ez zen gehiago txoria izango, baina nolela, ez zen gehiago txoria izango.
izango